Kaixo, osasuna sustatzeko erizaintzeko ikerketa taldekoak gara, eta gaur eskuak garbitzearen inguruan hitz egingo dugu. Ba al dakigu eskuak ongi garbitzen? Berrikus ditzagun gomendio batzuk. Mikrobioak edonon daude, edonon aurki ditzakegu. Eta begi, sudur, zein ahotik errez daitezke gure gorputzera gaixotasunak sortuz. Ikerketek diotenez, eskuak ongi garbituz, 3 beranzkotik bat saiestu dezakegu, eta hotxeria eta gripea bezalako 5 arnas infekzioetatik bat. Esku garbiketarekin errez prebeni ditzakegu infekzio hauek. Eskuak baitira transmisiorako lehen arrazoia. Ikus dezagun beraz, noiz garbitu behar ditugun eskuak. Mukia kendu, estula eta doministuko egin ondoren, komunetik pasa ondoren, jan aurretik eta elikagaiak manipulatu baino lehen bitartean eta ondoren, gure maskotak haien objektuak eta haien goroskiak ikutu ostean, jolasean egon ondoren, izan parkean eta espazio konpartituetan, zaborra ikutu ostean, begiak, sudurra eta hoa ikutu baino lehen, zauriren bat ukitu aurretik eta ondoren, lagun eta familiakide bat gaixo dagoenean eta bizitan joaten garenean, bai aurretik eta bai ondoren, eta eskuak zikin ditugunean, zikin dagoela ikusten ditugunean. Orain, eskuak ongi garbitzeko gomendio batzuk egingo dizkizuegu, horretarako Julek lehenengo eta behin gel bat jarriko du. Ikus ditzagun eskuak ongi garbitzeko beharrezko diren 5 pasuak. Lehenik eta behin, ur-txorrota zabalduko dugu. Gero, esku aurra estaltzeko nahikoa den jaboi kantitatea jarriko dugu. Esku aurrak igurtziko ditugu, gero, esku gainak igurtziko ditugu, ondoren, behatz arteak igurtziko ditugu ongi, ostean, atzamar potoloa garbituko dugu, ondoren, atzaskalak garbitzeko esku horren gainean igurtziko dugu atzaskelekin, eta eskuak garbitzen amaitzeko esku muturrak garbituko ditugu. Ondoren, eskua zikatzeko papel hartuko dugu, eta papel horrekin itxiko dugu txorrota, ur-txorrota. Eta horrela, garbi ditugu eskuak. Juleren eskuetan ikus dezakegu nola 5 pasu hauek jarraitu ostean, jaboia esku guztian zehar ongi sakabanatua duen. Gogoan izan beraz, eskuak ur eta jaboiarekin garbitu behar ditugula mikrobio eta germenen kutsadura ekiditeko. Jaboi pastilla edo jaboi likido erabil dezakegu, edo zein motatako jaboik balio du mikrobio eta germenen aurrean. Desinfektatzaileek ez dituzte mikrobio guztiak kentzen, eraginkorragoak dira jaboia eta ura. Ura eta zaboirik ez izatekotan gutxienez 160ko alkohola kontzentrazioa duen gelak erabili beharko ditugula. Eskuak ziken ikusten baditugun ura eta jaboiarekin garbitu beharko ditugu. Eskuak garbitzerakoan 20 segundu eman behar ditugula prozesu guzti honetan, 5 pasu hauek aurrera eramanez, eta esku gain eta atzamar artean ondo igurtzi behar dugula ezin dugu ahaztu. Pasu hau oso garrantzitsua da esku gainena eta atzamar artekoa.